Badakizuen bezala gaur irakasleen mahai sektoriala izan dugu eta irakasleen mahai sektorial honetan badakizue sindikatuok aprilako 23rako aurre ikusita genuen greba astea atzeratu egin genuela, gaurko mahai honek zer ematen zuen ikusi arte eta tamalez esan behar dugu Eusko Jaurlaritzak gaurkoan ere kale egin digula. Uste dugu gure aldarrikapenei erantzun gabe edo oso modu partzialean erantzun da mobilizazioa desaktibatzeko estrategia baten aurrean egon gaitezkeela. Izan ere, gaurkoan ere, Eusko Jaurlaritzak ez dio gure aldarrikapenei, 7 greba egun egitera eraman gaituzten aldarrikapenei erantzun eraginkorrik eta erantzun egokirik eman. Ordezkapenak ez dira lehenengo egunetik egingo kidego guztietan. 1800 irakasle gutxiagorekin jarraitu beharko dugu lanean, gelako ikasle ratioa bere horretan jarraitzen duen bitartean. Jubilazio pizgarririk gabe jarraituko dugu. Soldaten erosa ahalmena galtzen jarraituko dugu, eta kendutakoa ez dugu berreskuratuko. Guzti honengatik, borrokan eta mobilizatzen jarraituko dugu.